Vale, jendeak jakiteko, ni pixkat ulertzen dut, baina jendeak ondo jakiteko, ze desberdintasun dagoen subida batetik rally batea o rally sprint batea. A ber. Gehixen bat, rally eta rally sprintetan kopilotua biharra da zula. Vale. Subidetan ez da biharrik, piloto bakarrik faten da. Bea moldatu behar du. Hoi da, ez da notarik ez ezer, baina zela rally sprintak eta rallysak luziagoak izaten dian, kopiloto biharra dakotzu, azken finean, gehixo orientaiteko. Vale, eta adibidez, luzeago esaten duzuna, subidak, bueno, hitzak beak esateu, normalian jata beti gora iotzia da, eta zini jotzean gorenaz da, azkarren. Zenba kilometroko izatea subida bat adibidez, eta geho, adibidez, rally sprint bateko desberdintasuna? A ber, subida bastante motzak esaten de, normalian ez da Pare bat? Iru, lau, 6 kilometro asko jota. Vale. Eta ja rally sprintak egoten dira tramuak, incluso 15 arte egoten dira. Vale. Eta gero rallysa ia dia tramo diferentzian. Osea, rally sprint bat eta rally baten arteko diferentzia ez da asko. Bakarri da, rally sprint bat bakarri dela tramo baten 3 pasada. Vale. Eta rallyan izaten dira tramo desberdinak. Vale. Orduan gehien bat, rallitan berko zan bai kopilotua, rally sprintetan ondo etortzen da, eta subietan ez da bihar. Eta ez da bihar, baino alda euki? Ez. Osa, bakarrik bihartzea. Bai. Vale.